asko estimatzen zaitut, Carmele. Bai, ez dizut inoiz esan, baina asko pozten naiz zu ezagutzeaz. Bai, ni ere bai. Aitortu beharra daukat, hasieran susmo txarrak piztu zenizkidala. Ez nizun usaino honik hartu, uste nuen Urbasako espia bat zinela, baina orain gauzak desberdin ikusten ditut. Pozten naiz, Larra. Aize freskoa karri duzu, Carmele. Txomina aparta da. Chester Pelma xamarra, baina mutilona. Eta zuk, dimentsio desberdin bat eman diozu alderdiari. Hori sentitzen dut eta hori esateko beharra nukan. Eta gainera, langile fina zara. Bai, harrituta naukazu egindako lanarekin. Jende pila batek jarraitzen gaitu, Facebooken, Twitterren eta Kaixo Maitean. Kaixo. Crowdfundingarako dirua ere lortu zenuen. Egindako lana aitortu behar zaizu. Jo, Larra, mi esker benetan. Esan dezakezu hori biharko prentxaurrekoan. Ze prentxaurreko? Aspaldian bidali nuen oharra, bihar aurkezten dugu publikoki gure alderdia. Eta noiz pentsatzen zenuen ba abisatzea. Ez nizuen abisatu. Ez nizuen abisatu. Barkatu. Lasai, konponduko gara nola edo ala. A ber. Ez bataz lapurtua, azinean lurralde baskoa, ferreskuratu beharrekoa. Zaziak bat balazia, zortziak bat gure egia, erri horra. Ze jatorra dagoen gaur, Larra. Ai, egia da. Gaur goizan kafe bat prestatu dit, bizitzan lehenbiziko aldiz. Eta niri masaje bat eman dit. Bizitzan milagarren aldiz agia esaten nahi baduzu. Baina gaurkoak beste zera bat izan du. Ez dakit intentsuagoa edo. Intentsuagoa? Bai, intentsuagoa. Bai, bai. Ez dakit agian zerbaitekin esperimentatzen egongo da. Emirarekin? Eme. Eta zer da hori? Joder, Chester. Eme. Eme-emea. Emeak, Xavier Montoya. Barkatu, tutun, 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 ama, tutun, tutun. Chester, maitasunaren droga, ekstasia, emea. Hamam, azpeitien. Molekula hori asmatu zuen zientzialariak abenida bat merezi du. Hautako egunen batean ekarriko izut probatzeko. Eta zer egin ditu? Oh, dena bentaja. Zentzumenak sentsibleago bihurtzen ditu. Orduak egon zaitezken horbait eskutik helduta, bizitzako unerik garrantzitsuena izango balitz bezala. Unibertsoko kantarik okerrena, bapatean hit haundienetakoa bilakatzen da. Benetan? Bai. Eta beti funtziona? Beti-beti ez. Zesatekekin ez, baina normalean bai. Zure buruarekin harmonian zaude. Probatzen dezunean, bizitzaren aldarte horretan betirako geratzea desiratzen dezu. Horregatik oso garrantzitsua da poltsa ondo beteta ukitzea. Nik ia egunero hartzen dugu gozaltzeko. Abai, eta zer moduzuak izu bizitza? Ba oso ondo, pozpozik bizi naiz. Nahi zuak pixkatxo bat, probatzeko. Orain? Hemen den mantzanilla zari zarete ez? En fin, Larraz ari gin. Bai, Larraz. Bai. Ze hostia pasatzen zaio. Abai, gaur... Ahaztuta neukan gauza garrantzitsu bat gogoratu dut eta bronka gota beharrean besarkatu nahu. Ez da bat ere bere estiloa. Eta zein da ahaztuta zenuen gauza garrantzitsu hori ba? Ah, bihar daukagula gure alderdiaren aurkezpen ekitaldia. Aspaldi bidali nuen prentsa oharra mediotara. Ekitaldia prestatu beharra daukagu. Ezin du beste ekitaldi hotz bat gehiago izan, hori ziur. Nola izango da hotza ni bertan banago. Jarri dazu mikro bat aurren eta Xavier Saldiasek baino marabila gehiago esango izkizut. Adibidez? Bueno, gure alderdiaren espiritua biltzen duen poema bat idazten ari naiz.
apurtzailea, forman eta edukian, zuzenean bihotzera iristen den horietakoa. Ekitaldi honetarako ezin aproposagoa. Ze ona, Txomi. Gustatzen zait ideia. Jendea emozionatu behar dugu. Zortziak baten espiritua beraietaz jabetu dadila. Mm-hmm. Bai, hori da bidea. Ta zuek, zer egin dezakezue? Bertxo bat? Bertxo bat, ekitaldi politiko batetan. Baina nola zaigu okurritu lehenago? Ideia bikaina! Eta nik, Larraren bertxoak inspiratzen didanarekin egin dezaket performance bat. Nahi duzunean geratu gaitezke zure txan eta probatuko duzure materiala, bale? Bikain, hau aurrera doa. Hiruon kontu orduan alderdi artistikoa. Nik mezu politikoa gehituko diot. Lagunok, dena prest egun handirako. Euskal Herria askatzera goaz. Zortziak bat! Opa, opa, opa. Ezkerka da zutzen bat ezker horbara. Ion! Haupa, aspaldiko, zemuz! Ba, motel ba, denboa joan duk, Bai. Txutxumrigadek eta kariadeko bentak elkarrekin bro, arman jozuten hartan. Ostra, haiek garaiak haiek, I, aizak, larrialdi batean neok eta ire laguntza barko hilat. Ez dakit, Karmele, ez nago bat ere konbentzituta. Hau, etxetik prestatuta ekarri behar genuen. Non, lasain ezka. Zuk, bota bertsoa eta nik sentitzen dudanarekin egingo dut performance bat. Ze iruitzen Peio Josepe? Tipo jatorra? Doinua da. Ba, kantatu. Ba. Berdintxu zaigu arraza sexu, hizkuntza eta jatorria. Soilik nahi dugu konpartitzea, Txoministon aldarria. Gure zainetan borborka dabil, matxaren odol gorria. Gaur Txoministok idatzi baietz, askatasuna norria. Hau, pai! Obeto ez, ez? Nola ez ez? Nik benetan sentitu dut? Ez. Obeto beste baterako ustea. Nik uste Txominen poemarekin nahikoa izango dela. Venga, Larra, honek pilo bat saltzen duta. Karmele, honek ez du bate saltzen. Benga, ekarri falta dena eta listo, olatziko dugu. Thank you.
esker, orekatz. Indar independentistak krisian diren honetan, gure gain hartu dugu erantzunkizun historikoa. Estrategia berri baten beharra zegoen gizartean. Jende gustora dago? Bai, emozionatuta lehenengo hilarako bat negaraziko sisle. Da zintzu dira kazetariak. Horko ezaguna egiten, uste dut argiakoa dela. Egin nahi du. Subjektu independentista Euskal Zortzi Probintzietara edatzeko konpromisoa duen oro gugana batu dadin. Herri hau askapen prozesuan sartuko duen alternatiba. Eta iritsi da ekitaldiko une gorena, sar dadila poeta. Kaixo? Kaixo! Zelan? Ondo! Pozten naiz. Gaur, egun handia da. Gaur Euskal Herrian, alderdi politiko berri bat jaio da. Eta okasiorako poema bat prestatu dut. Lantu bat gara. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan. Zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean. Arratsaldeko zazpiak prentsa aretoan. Eguna eta momentua iritsi dira. Txoministak mikrofono aurrean daude. Dena listo, dena prest. Astera doa. Adi egon, adi egon, adi egon. Araban bagare, Gipuzkun bagera, Xiberun bagire. Ta Bizkaian bagara, baita ere, Lapurdi Nafarra, ta Errioxa! Eta red, red, wine, ardo gorri Errioxarra, nahi nuke orain edan, orain txe bertan. Lurralde benetan argia, eguzkitzu ta beroa, bertan jatorrizko ilargiak, ta izarren izpiak, jantzen du zerua. Errioxa! Errioxa. Etxerako ordua iritsi zaigu, Jon Zarra. Ametsak ez dauka inongo mugarik. Eta nik alde egin nahi nuke. Hemendik. Zutani motxila bat harturik. Zutani egun sentian. Orain da gure garaia. Aurrera eraman. Hasmo guztia. Prom, prom, prom. Gora eta gora beti. Txoministak! Gora! Kaixo, kaixo. Zu zer zea? Argiakoa? Ze argia? Zeruko argia? Ez, hau ez altzan ertz jaialdiaren balorazio bilera. Hombre, ba, ez. Ez? Ez. Barkatu orduan, eh? Barkatu. Dena kontrolpean. Patatekin irentsi dute amua. Oso ondo ari zara, Chester. Segi horrela. Gertutik jarraituko zaituztet. Thank you.
Dios, ya.